kontatu, ez zutea da sekretua, beti historio bera ez kontatu. Hoxe pentsatzen nun nire puina, ez du nahi zulau, baina hartu nintzen bere testuaren lehuntasunarekin bere begi. Tira, horixe izango da gaurko saioaren aria sekretua. Sekretu eta erantzun gabeko misterio mordoa aurkitu baititut hemerotekan. Entzun hau, duela 38 urte, Espainiako poliziak Irunen atzemandako 150 kilo kokaina galdu zituen. 1988ko maiatzaren 7an, Espainiako poliziak Irunen atzemandako 150 kilo kokaina desagertu ziren. Inork ikertu gabe, ia 1000 kilo kokaina atzeman zituztela jakinarazi zuten, eta 2 urtera jakintzen 2 egunera 850 zirela zeuzkatenak. Hor desfasea 150koa da, eta ez zen azalpenik izan. Gertaeran oinarriturik, Negu Gorriak taldeak ustelkeria bestiak aleratu zuen 1991ko Gure Jarrera diskoan. Enrique Rodríguez Galindo intxaurrondoko kuarteleko burua señalatuz. Galindok salaketa jarri zuen, baina epaiketa galdu. Ze gertatu zen kokaina horrekin? Sekretua. Bentsa, 1989an abiatutako navajas txostenak intxaurrondoko Guardia Zibilaren hainbat buruzagi narkotrafiko kooperazioekin lotzen zituen, baina txostena desagertu egin zen. Bai, urte hortako maiatzaren 12an Guardia Zibilak Euskal Herrian heroina eta bestelako drogak zabaltzearekin zuen loturaz, txostena bidali zion Donostiako fiskal Luis Navajasek Espainiako estatuko fiskal orokorrari. Eta ze gertatu zen txosten horrekin? Sekretua. Yo busco en ti sin saberlo lo que tú solo puedes darme. Hace tiempo que te conozco. Tienes penas y alegrías, vas matando poco a poco, pues yo ya sé bien de tu vida. Más chutes no, ni cucharas impregnadas de heroína, no más jóvenes llorando noche y día. Amerikako estatu batuarrek asko dakite sekretuen inguruan. Begira, gaurko egunez, 1973an Washington Post egunkariak Pulitzer saria lortu zuen Watergate kasuaren inguruan eginiko ikerketagatik. Dena ustezko lapurreta batekin hasi zen. 1972ko ekainaren 17an 5 gizon Alderdi Demokrataren Batzorde Nazionalaren egoitzan sartu ziren. Washington DCko Watergate eraikin multzoan. Eraikineko atezainak zerbait susmagarria sumatu zuen eta poliziari deitu zion. 5 atxilotuak ez ziren lapurtzera ziozen lapurrutxek. Presidentearen zerbitzura zeuden agente sekretuak ziren, eta haien eginkizuna mikrofonak jartzea zen. Politikari demokratak zelatatzeko. Horrela espioi film baten gidoia baliz bezala, Watergate auzia hasi zen. Estatu Batuetako presidente baten lehen dimisioa egingo zuen eskandalua. 4 hilabete baino gutxiagoan, Washington Posteko 2 kazetarik, Bob Woodwardek eta Carl Bernsteinek, presidenteak kaleratuko zuen trama azaleratu zuten. Egunero, egunkaria itxi ondoren, Bernstein eta Woodward presidentea hautatzeko batzordeko langile batzuekin geratzen ziren informazioa ateratzeko. Baina informazio iturririk erabakigarriena Deep Throat izan zen. Eta nor zen Deep Throat? Sekretua. Inork ez zekien nortzen Deep Throat. Kazetariak Washingtongo aparkaleku batean geratzen ziren berarekin. 35 urte beranduago jakin genuen gizon honen identitatea. Mark Felt, FBIko goi kargu bat. Two people and you're not better than me. I'd like to ask you some questions if we can speak honestly.
What do you feel when you see all the homeless on the street? Who do you pray for at night before you go to sleep? What do you feel when you look in the mirror? Are you proud? How do you sleep while the rest of us cry? Sekretu batzuk kazetariei esker agertzen dira, baina beste misterio askok erantzunik gabe jarraitzen dute. Gaurko egunez, duela 45 urte, Maria Jose Bravo ikasle donostiarra, eskuin muturreko talde batek bahitu, bortxatu eta hil egin zuen. Poliziak bere hilketa ez zuen inoiz ikertu, eta ez zeuden aztarnak desagertu ziren. Erasoa Donostian gertatu zen Francisco Javier Rueda Maria Joseren mutil laguna zen. Honek lan istripua izan zuen eta Asepeio aseguru konpainiera joan zen Maria Joserekin batera. Lekuko batek azkenekoz 6 kaldera ikusi zituen. 7 kaldera Javier Misericordia bidean. Zorroagan aurkitu zuten. Buru ezurra apurtuta eta ezur parientala mailatuta. Maria Joseren gorpua aurrengo eguneko arratsaldean agertu zen. Mutila agertu zen lekutik 200 metrotara. La crudeza de una realidad cercana a lo salvaje. Estar alerta, consciente y esperando a que algo pase. Cómo queda el cuerpo después de todo. Y más sabiendo que nunca fue su honor. Maria Jose bahitu eta bortxatu egin zuten. Dirudienez bortxaketa beste toki batean burutu zuten hiltzaileek eta ondoren Zorroagan bota zuten gorpua. 16 urte besterik ez zituen. Hilketa etzen inoiz ikertu eta Espainiako gobernuak ez ditu inoiz ez Maria Jose ez Javier terrorismoaren biktimatzat hartu. Hilketen aztarna guztiek desagertu egin ziren. Albiste izugarriari berehala erantzun zion herriak. Loiolan 4.000 lagun inguru atera ziren kalera gaitzespena adierazteko. Faxistak, poliziak egunero bortxatzen duzue. Edo egunez uniformatuak gauez kontrolik gabeak bezalako oiuekin. Halaber mobilizazioak izan ziren Donostiako beste toki batzuetan eta Eibarren, Hernanin, Errenterian eta Bilbon. Bizkaiko emakumeen asanbladak deituta. Eta egun batzuetara Donostian manifestazio antifasista antolatu zuten. Batez ere aurrekariak zaudelako. Urte horren hasieran urtarriaren 9an Anatere Barrueta Loiuko bizilaguna oso gaztea bera ere, 19 urtekoa hilda aurkitu zuten erdibiluzik. Que digan siempre, que digan siempre que fui cantora viviendo sueños que como todas crecí con miedo. Y aún así salí solita. Ba hori sekretuen eguna dela gaur, baina guk ez dugu zuekin sekreturik nahi. Gauza ederrak dauzkagu zuekin elkarbanatzeko. Josune Belez de Mendizabalek loreak eta poesia uztartuko ditu. Eta loreaz eta poesiaz asko daki gure elkarrezketa akustikoetako protagonistak. Olaien Ziarte dator gurera gaur. Goxo eta lasai Zarautzaren inguruan hitz egitera. Eta Gartxotun zainek doinuetatik aratago tartea prestatu digu gomendio musikalekin, noski? Ba, hoxe, sekreturik ez zuentzat. Maiatzak 7 ditu gaur entzuleok eta asteazkena da ongi etorri bigarren kafera. Naiz irratian zarete. Ba, zuekin entzuleok Pablo Zurutu zeira estortza, egunon? Egunon. Eta zuekin Goiuri Ezei Zarandi, egunon? Egunon!
Eta izketan ari zaizuen hau Inigo Asensio Lurbide. Gaur bigarren kafeak 974 garrena du. Goizak 10:18, maiatzak 7, gu 3. Urrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmotan ongi etorri. Naiz irratian zarete, bigarren kafean. Goizeko 10:20 eta hementxe gara, Sara Zurzak Laister kaleratuko duen diskoak izan duen aurrerapen kantu entzuten, eta gainera, disko horretan bidelagun izan duena Olaien Ziarte. Gaur gurekin izango dugu, beraz, nolabait saioa abiatzeko ezin kantua proposagoa, begietan hau. Eta maite duten tarterekin abiatuko dugu gaurko saioare mentxe zuekin, bigarren kafean. Maite ditugun goz asko daudelako, eta Goiuri Zarandiari eskatuko dugu. Aurpegi horrekin, bagabiltzaia, dagoeneko, bagabiltza, fuistu xamar. Ez badokat maite dut. Badokazu maite dut da? Bai, gaina orain gertatu da. Ara? Bai, kontua da nere kuadrilan. Bueno. Zure kuadrilan barkatu, nuen zerbait esateko. Gaur hona dator. Esan zuten atzo, ordu honetan. Bai. Atxale harra euki genuen. Kristona. Gero onartu zuten. Gogoan garria. Gero Zino bea. Uzturreko puntan Tolosa erdia zure kuadriako previsio meteorologikoarekin. Gero onartu zuten... Akatsa. Akats teknologiko bat izan zela. Zera, beste Tolosa batean zuden kokatuta. Ez dakit mugikorrak gezurra esan zola, edo horrela. Horrelako zerbait. Kaso egin barzaionari kaso egin beharrean, mugikorrari kaso egitetik gertatzen hori. Ikiri barluzean buruak esan zuen atzo. Arratsaldean hasi xamarra, euria espero da, eta temperaturak 13 gradotan errendituko dira. Eta zuek, ona dator. Eta hola xebota zuen, nire kuadrian esan dute, atxaldean ona dator. 3 hitz, Pablo. Atxaldean ona dator. Atera un argazki bat bialtzeko, eta aztu egin zitzaidan. Atxaldeko 6etan, ilun, Mordor zirudien. Bai. Nahi du jakin, zure kuadriak zer esan duen, o zer duzun esateko zure kuadriaren inguruan. Ze, karo, zilegitasuna ere, ez da pixkat kolokan geratu da. Listo, ya Ez. Kontote egin barruzu. Vale. Kontua da, maite dudala, gure kuadrian egin dugun ikerketa lan bat, misterio bat argitu dugu. Terdun sentitzen naiz, Agatha Christie, sentitzen naiz Sherlock Holmes, sentitzen naiz... ez dakit. Labankadako naia sentitzen zen. Labankadako naia, hori da. Ze, kontua da, tontakeria da, baina kuadriako batek. Atzo, eguraldi hona egingo zuela, esan zuen. Pertsona berak. Bidali du bideo bat, esan ez, aizuenik Facebooken, daukat pertsona txinatarrau lagunen artean, eta zuek baita ere, baina nik esango nuke ez dudala pertsona hau ezagutzen, perdon, beldurtuta nago zaian, nire oroitzapenetatik ezabatu egin dut pertsona hau, eta baino ezagutzen dugu guziok, ze
lagunen artean, Deno gaudo. zuek zaudete, zuek guztiak zaudete, eta gure eskolako jende gehiago dago, eta gainera argazki batzuetan ere atsegin dut, ikusi dut, eta baina nor da? Eta orduan pentsatu dugu, ui, ez nola ezagatuko zenuen pertsona bat zure oroitzapenetatik. Eta orduan sartu gara, bakoitza bere Facebook kontuan, eta egia da, gure lagunen artean, ezagutze ez dugun, pertsona bat dago. Facebook kontu bat dago. Eta pentsatzen aritu gara, baina ze gertatu da, zein da Sara Yui. Seoul National Universityn ikasitakoa. Sara Yui. Bai. Txinatarra esan dut bakatu japoniarra, Shinagawa Kukoa, japoniarra. Eta pentsatu dugu bat, Sara Yui, 64 lagun elkarbanatzen ditut berarekin, beraz, Sara, zein ote da Sara? Terdun hasi gara ikerketa lanetan. Eta misterioa deskurritu dugu. Eta orduan, horixe da, maite duta horrelako, egunean horrelako misterio txikiak deskubritzea. Etxen, osea... Zegoze kontatuko? Horrela utzi nahi gaituzu? Bai, horrela. Zuk zure lagunen artean daukazu, Sara Yui? Zantziteken, Begiratu. Instagram ezari zara? Ez, Facebook ez. Guztiek begiratu ezakera. Facebook ez. Zuk baitela irurte nahi esan zenian, Facebook da Instagramen bakapa. Nik Facebooken ez duela sign in egin, abida bai eginda dago. Sara HGB. Bida, esaten ari den ere kuadrian, Goiuri biharko programarako badaukazu edukia nahi badezu. Ez dakitena da, nire kuadriakoek ari naizela oraintxe bertan zuzenean, Sara Yui eta gure ikerketa lanaz. Nik Sararik ez daukat hemen. Zuk ez daukazu Sara Yui. Atxerik gabe idatzita? Bai, atxerik gabe. Ez daukat. Bueno. Azkaten Sarak zurraragizko jendea dira eta zautzen ditut. Bueno, argitu dugu misterioa, eta ez dizut kontatuko, oraindik. Haien prentxaurreko bat egin beharko dugu dena zoltzeko, baina periodismo, baina argitu dugu bai. Bueno, entzuleok, bai, guk ere gauza bera uste dugu, ona zera, patata tortilla ekarri eta dastatzen ez usteko, hobe dela patata tortilla etxen ustea, baina tira, Goiurik patata tortilla horpe horrean jarri dugu, eta esan digu, ez hau ezin da jan. Nik entzulei gomiatuko diet, haien teoriak bidaltzera. Hori da, nori izan aiteken Sara Yui. Nor da Sara Yui? Begiratu mesez, zuen kontaktuen artean. Hori da. Facebookean, Instagramean, Sara Yui. Gorkak dio, Goiuri, zu bai konklabe ona, nire maite duta da Josune ezagutu nuela, ze ederra, hori bai altua da, bai, Josune Belez de Mendizabal, emakume altua da. Pablo Zurutuza, Pablo Bigarrena, Inigo Baju, Pablo Bikain. Bueno, vale. Da, Goiuri ez dauka notarik. Bai, jarraitzen du. Goiuri Bikain ere. A ber, non izango da 1000. kafea, agendak prestatu behar ditut. Ez dugula esango? Oraindik ez dizuegu esango. Hor gabiltza. Sara Yui gomidatuko dugu? Xilekio nahi, Otxaga joi. Zuturuza, Bai. zure maite dut azin da. Bueno, pixkat intenso jarriko, ez? Noski baino... Hombre, zea raroa, intentsitaterik gabe... En fin. Proiektu ausartak. Nafarroa. Errima falta ditan, bai. Nire baite dutak gaur, dira, proiektu ausartak. Wow. Egunak dara mazkit, noski, olaiaren elkarrezketa prestatzen. Eta horitzen zait, dira, oso disko ausarta. Eta, bueno, eta noski jendeak ere, uste pentsatzen duela, horregatik du duen babesa, diskonek. Baina iruditzen benetan, entzun ez duenak, entzun behar duela, badelako beste modu bat, kantuak egiteko, eta hala ere kontzertuak jendez lepo izan. Beraz, hoxe, nire babes guztia, disko honi. Gorka galdetu du, zein da zure kuadrilla, meteorologok die, eta erantzun du galenare zazpik. Ez, kuadrillakok xelebregea. Ze hona. Goiuriren kuadrillakoa zea, ze horea dio Gorkak. Ikusten duzu, nire kuadrillakoa izatea, hore bada egia da Gorka. Eskerrik asko. Eta nina bil galenare zazpi zein izan daiteken asmatu nahi, baina ez diot ikusten. Sara Yui. Horea ez hain diezen behar, Sara Yui zuen artean badima dago. Gure artean dago.
Eta zure maite duta? Ba, nire maite duta, lehenguan de horrelako bideo txorak agertzen direna, eta batzuk zer pentsa ematen dizutenean, eta hau, bueno, ez da oso sakona, naiz Pablo bezain intenso jarriko, baina, bueno, periodismo. Periodismo. Kazetaritza. Kontua da, hartu zidara bideo bat ezaltzen zuena, nola esnatzen zen jendea lehen iratzargailurik etzegoenean. Bai. Ordu konkretu batean esnatu nahi zutenean. Etortzen zen gizon bat, eta makil luze batekin lehioan king egiten Hori zuen. zan serenoa. Bai. Baina imaginatu ez zaudela zure ohiko etxean, ez zaudela herrian, eta esnatu behar duzula. Jendeak normalean bere ohikoean egiten dulo, Ez dakit inigo zuzertan ibiltzen zaren, baina... Kazetaritza. Hori da. Zuk, zera, hori nik adina jakitea litzateke. Epa! Ba, kontua da, zegoela sistema bat, eta zen kandela bat luzeska hartu, neurtzea kandela horrek zenba denbora irauten zuen, bi ordu konsumitzeko, eta horrekin proportzionalki hiltzetxo batzuk, edo tornillo txiki batzuk, edo burni txiki batzuk jarri, eta azpian, izaten Platertxo bat. Bai, platertxo bat, normalen metalezkoa, kandela gainean zuena, eta orduan denbora hori igarotzen zenean, hiltze hori erori egiten zen da. Klink. Urtu egiten zelako... Urtu egiten zelako argizaria. Klink batekin, santu barza? Eta hori zen erausnarketa. Ostra, ze estresa, ze lo fina behar duzun, horrelako klink txikiatekin esnatzeko. 10 alarma jarti dituten, ez natzen? Klink batekin ez duteko zela. Bai, eta, esan, gustatu zitzaidan, politia egin zitzaidan, eta Oso hori da, polita, bai, oso polita. nire gorko maituta, pentsatzea jendea garai batean, beste modu batera esnatzen zela. Eta Saiatu, asteburu batean, eta loa ere finagoa izango zuela, ze, ostras. lo-fi. Fua, txiste egin berroen soinu hori zela lo-fi eta lo-fina eta... Oso ondo goiuri, Igo musika. Oso ondo. Hartu zaitut besotik, oso gertu nigandik. Eta aspaldi txiste txarrak egin ez dituena, eta bigarren kafean dagoeneko faltan botatzen ari ginen emakumea, naiz eta Gorka Santestebanek desvirtualizatu duela. Josune Berez de Mendizabal Fernandez de Garaialde. Ez da egin nik Josune entzuten dugun, Josune, egunon. Bai, kaixo, entzuten diazue? Zora garri noski. entzuten zaitugu. Zoragarri, bueno, nik ezakizen bat hiltze behar izan ditudan, esnatzeko gaur. Nago izugarrizko astelenarekin, eta asteazkena dela konturatu naiz. Ai, ama, zenbat egun kanpoan egon naizen. Ezin da. Hainbeste parranda ezin da. Prudentzio dela, barraskilloak direla... Artisteoa dela, ze, Artisteoa dela. Josune Berez de Mendizabal dabil olatu aparrean. Bai, artisteo, baina, bueno, en fin, bai, emozionatuta, baina bai, egia da, apirila juntzaigula, pues hori, perretxiko eta barraskiloen artean, ez? Ai, ze gauza goxoak. Bai. Ella gozia sartzen ari zaitu. Perretxikoak, eta ez pentsa, osea, zeuden, nik ustut, 60 edo 70 euroa kiloa. Osea, eurotan kiloa. Eta bai, frogatu nituen, oso goxuak, No? Claro, baritxuzu, hola, apurtxo bat, junintzen taberna batera, eta eskinitzizkiaten hor, eta, karo, da delikatesen moduan, eske jaten badituzu oran goiarakadaka, imaginatu zenbat euro usten dituzun, ze oso garesti daude. Aurten oso garesti. Oineri, ari zara, barraskilloetaz edo perretxikoetaz? Perretxikoetaz. Bai, perretxikoa oso garesti. Barraskiloak gaina gero norberak ere arditzake. Hori horrela da. Bueno, perretxikoak ere, jakin egin behar. Bueno, bai, baina jakin da nun bien, ez da? Hori beti... Lagun batek esan zian, osabak orain erakutsi dit, eta leku bat, eta iesan urruti xamar, baina, sisoria beti harrapatzen deu, eta hau eta beste, eta ontxoke bai, eta hau. Ez zeona dan, lagun batek horrelako lekukotza jasotzea, ez? Osabak txibatzea bida, hemen daukazu perretxiku gune majo bat. Eta, bai... Erentzia handia da hori, Erentzia handia ustea da, Eta ez inork ez du holakorik esaten, komentatzen, keba. Bai. Bai hori, azken finean, gauza bat bestea eta ez dakitze, eta gaina San Prudentzio eta zelan da, hau eske, Andra Mariekin eta, estibalizko Andra Maria dela eta, diarabako patroiak. Eta, klaro, hor biltzen da dana, eta, bueno, maiatzaren batean zubian, eta, bueno, gaur hemen, netzat astelena izango balitz bezala. Gainera, bueno, zerekin goaz orain, kaixo, egun hor, maite dutarekin, edo... Irakasle izatea baino, behateratzen zaizula batzutan arabarra izatea, ez? Zein editu opor gehiago, irakasle batek edo arabar batek. Baina gero zuek daukaztu San Ignacio, ez? Horren trukean da, usted. San Ignacio ustaiaren 31an izaten da, ez? Baina guk ez dakagu hori. 25? 25 Santiago izango da. 29 usted dela. Irakasleak.
Oso ondo, Pablo. Ez 25 eta ez 31? Zeu porretan da, Jode, Claro. eske zer dan, Ah, Aserretu egingo zaizkigu irakasleak eta Gai hauekin oso sensible lokatzetan sartzen ari zarete. Hau da, pixkat, onartzea bezala, kazetarioi botatzen digute, jo, eske zuek guztiaz dakizue. Pixkat, hitz egiten duzen denetaz ez dakizue. Guztiaz dakizue edo guztia ez dakizue. Guztiaz dakizue. Bai, bai. Denari buruz, edozterri buruz dakizue. Egia. Azezate gai egia da. batetaz eta bezaz, listo, adarra Egia da. jotzen ditut horrekin, egia da. Badakigu. Irakasleko porrasko dituzte, egia da, merezi dituzte, bai noski, hori ere bai, baina Eta arabarrek. are gehiago, zergatik? konponta ikizena iben artean, albarra. Bueno. Baitzen digula. Hori da. Eta orduan, horren trukean, badituzte opor gehiago. Hori egia da. Ja, Hori. igual, ez dakit, gero, ni, bueno, nire bikotea irakaslea da, galdetuko diot. Honekin oso ados ez dela egongo, zago, bai, zuek, gero sufritu gurasoak, zuek sufritu. Bueno, Hori egia da. Jaumeak bakarrik, ostia gaztea bakarrik. Hori egia da, nik ezingo nuke. Araba inguruan mitxoletak ikusten hasi dira dagoeneko? Mitxoletak, araban. Bai, hemen, Mitxoletak. gariren amapola kantua entzuten dugun bitartean. Mitxoleta da, zera? Amapola. Bai, bakit. Baina, bai, amapola. Bai. Ematen dut trivialean modela. Amapola! Mitxoleta. Mitxoleta. Hala da, ez da, mitxoleta da. Edo urdamutur. Ai, jolín. Elu jariztegiak zera aukera gehiago ematen ditugu, Juri? Hor daukazan hori txokolatea dago, Juri? Bai, txokolatea da. Kontua da, atzo, Kolektiboa da. gaueko 11 arte egon nintzela ni hemen estudio honetan. Hola. Eta esan nuela zerbait behar dut, hemen nire laguna izateko. Txokolatea. Kontua da oso garesti dagoela txokolatea baita ere, perri txikoak esan duzuela, no? Kakauaren prezioa igo egin da. Txokolatea ere oso garesti dago, eta orduan merkeena hori zen eta horregatik erosi nuen hori. Honeka txokolate gutxi duelako, ze gaietaz beteta dago. Gaietaz beteta Dena dago. gaieta da. Bai, orduan hori zen merkeena supermerkatuan eta hori erosi nuen. Ja, hau da pixkat, funtsian da, kuetara gaieta estandar merke horiek erosi, edo beste markat txuri Bai. batekoak, eta txokolate tableta estandar bat, eta biak nastea. Bai, hori da. Baina ja, egin ekartzen dizu eta garesti gopatu duzu. Ez. Agian bai. Agian bai. Agian Sara Lui... Agian Sara Luik badakin non erosi txokolate. Zara jui. Sara Jui. Bai, bai. Josune Belez Mendizabal. Amapolak, mitxoletak, nola zen, Juri? Ja galdu duzu, ezta? Javier. Pro jaxola gabea. Urdamuturrak agertu dira arabatik, uste dut esan diatela, bai, ez arabako hainbat txokotan ikus daitezkela. Espaldian nik uste dut esango nuke, Zinderrak. Bai, ze politak eta badakit nondik zoazen, edo igual horrekin lotura duelako, gaur loren inguruan hitz egingo dugulako, baina bueno, jarretu jaten, eta holan hitz egingo du nik. Vale, begira, baina nere maite dut ez dut esan, eta baina nuen partekatu zuekin, Gorkak esan duena, bai, estatzen dut, Gorka, etorri zen Gasteiza azkenean, han eta biok hor antzesten ikustera, eta oso ondo pasatu zuela uste dut. Ze gaina mikroantzerkia egiten dugunez, emozioiek eta arpeiak eta ikusten dira segituan, orduan, Gorka eskerrik asko, eta esango dizuet, Goiuri, ni egon nintzela ere bai Tolosan. Ez nizuen abixatu. Eta ni Gasteizen. Ai, ama! Bueno, azkenean, pantaien bidez, olako tratu daukagu, eta bueno, gero... Zer zareten? Zer? Ze lotxagabeak zareten? Bai. Baina orain kontuatu zara? Ala gara. Bai, Tolosara jo nintzen, zer eta... Ez nigun abixatu. Ez. A ber, bani joan norabide horretan eta momentu batean esan, nahi ama, Tolosak badauka izugarrizko titeren nazioarteko museo ederra. Txotxongiluen museo bat. Bai, eta ara jo nintzen, Nestor Basterretxearen inguruko bakizuen imaitemenduta nagoela Basterretxearekin, eta ara jo nintzen ikustera, eta bide batez gogoratu nuen. Tolosan, topik, aretoan. Egonda nagoela, antzesten. Ai, amoria. Eta bueno, gozatu nuela pilo bat. Eta bai, gogoan izan zintuztedan, esan, abixatuko dira, baina esan, nahi ama. Es un poco lío. Josune, badakizu zenbat metro dauden Goiuriren etxetik, eta nere etxetik, bi etxe desberdin direla, topikeko ate principaleraino? Ez esan, sufrituko dut eta, zer, bat. 15 metro egongo dira? Bai. Arri. Nik 18 eta Goiurik 12 izango ditu.
Kontua da, Inigok lo egiten duela museoaren ezkerreko paretaren kontra, eta Goiurik lo egiten duela museoaren eskuineko paretaren kontra. Nola, literalki. Benetan. Marionak gabon gauak nik. Gabon. Gabon esaten digu lotora joan aurretik Hori da. paretaren bestaldetik. Bai. Eta gero, txotxongiloak parrandan hasten dira. Gauetan txotxongiloak parrandan ibiltzen dira. Ba, oiek dana, parrandan, enbertu segurako zalaparta, ez? Ze Bai. badira. Pia bat. Badira. Zatozte Tolosako Topik Museo ezagutzera. Arritu ninduen, bai, esaten nuen, bueno, txontxongiloak, listo, baina ez, oso modu txukunean daukate, gela horretan sartu eta gero argiekin, ez, argiztapenak ere importantzia handia dauka, eta gozatu nuen, baina izan zen hori, bizita espres, eta esan nuen, bueno, gainean lagundutan joan, eta bai baloratu nuela, igual abisatzen dieta, Josune, ez, hasi, zeni noan tokietara, egia da, baliatzen naizela asko, ikusten duzuen bezala, eta karo, baina, kaixoa gurpote bat, ez, esan, bueno, venga, bale, bai, egia da, beste norbaitekin joan, eta etzen posible izan. Baina, bueno, 1000. saio hori heltzen denean, akaso agian behar bada, elkar ikusiko dugu, ez dakit. Hasiko naiz? Hasiko naiz benetan? A ber, benetan, Josune, nahi dugu astea, bai. Badakit oporretan egon zarela, eta zuretzako hau zera dela, txantxa, baina oso programa serioa da. Bueno, jarri behar diozu sintonia bat horrela sekzioari hasiera ofiziala emateko. Bai. Gaude pixka galduta. Tardun behar dugu ez da egitez. Pixka bat banatu egin behar da tontakeria eta sekzio ofiziala. Vale, horretarako daukat aukera asko ez dauzkat, uste dut honek beharko duela izan gure sintoniak. Josune Belez de Mendizabal. Orain tontokeria kendu behar duten, hori nola egiten den, orain serio? Oso serio, esan diguzu itzin bari duzula, loreetaz eta poesiaz, ez? Loreak, poesiak, bueno, esan dizuet San Prudentzio pasata, hemen San Prudentzio hori ditzen digu el Santo Meon, ez? Beti euria egiten duelako, garai honetan, eta bai, egin du, nahiko grisa, nahiko trestoia egon dira ere eguzki egunak, eta horren kontura, askotan horrek eragina dauka, ez? Meteorologiak eragina dauka gero naturan, eta daukagu araba mitxoletaz beteta, eta berde, baina inoiz baino berdeago, esan dezakegu, inoiz baino kantitate gehiago daukagu, lore gehiago, belarra goraino, ezke hemen, lorazainak greban daude. Martxoaren 26-tik, bai, greban daude, euren baldintzak hobetze aldera, daude azpi kontratatuta, eta, bueno, nabaritzen da. Batez ere orain udaberria ja ailegatu dela, esaten duzu, oize polita. Bastante holan salvaje dago, kontua, baina era berean polita. Eta araze gauza, bueno, noski, grebaren zergatia ni horren alde, beti ere baldintzak hobetu behar direlako, ordu asko sartze dituztelako, eta karo, azpi kontratak hori dauka, ez? Gutxiago ere kobratzen duzula. Osea, baldintzak ez diela onak, azken finean. Orduan, diot, zelako kontraesana, lorazainak greban egotea, dana, lorez beteta egotea, oso modu bizi-bizian, eta maiatza izatea ere Gasteizen bigarrenez, zer, eta loreen hilabetea. Bai, ze gauza, karo, hau izan zen, iaz, diputazioak, udaletxeak, eta gero beste hainbat enpresek bultzatu zuten ekimen bat, eta Gasteizko hainbat leku ezberdin, adibidez, gogoratzen baldin bauzue hor Andra Marizuriaren gainean dagoen San Migueleko balkona da hori, nun abuztuaren 4an egiten den txupinazoa, hortxe dago Zeledon estatua bat, ezta? Eta hori adibidez, lorez betetzen dute. Gero, datokalean ere badago El Torero izeneko beste eskultura bat, eta hori bai lorez betetzen dute. Hau da, Gasteizko txoko ezberdinak lorez betetzen dituzte, hori maiatza lorea izeneko ekitaldi horretan, eta urten bigarrenez ere horrela egingo dute. Beraz, batetik lorazainak greban, eta
baten batek ere kexa eginez, en plan de, bueno, Gasteizko lorategi batzuk oso altu daudela, eta zaindu gabe, eta hor ere plagak eta, bueno, olakoak sor daitezkela, arratoiak, eta ez dakit zer. Eta aldi berean, maiatzarekin batera, loren ekimen hau, ezta? Bueno, Bitxia, iruditzen zaidan, egia da, orain aipatu duzuna, ez? Belarra eta arratoiak eta horrelakoak, baina berez, zuk greba egiten duzunean, ez? Agian trenbideetako langileek eta horrelakoek greba egiten dutenean, izaten da, deserosotasuna eraginez jendearengan, pixka bat jendeak kontzientzia hartzeko eta zure kexa entzunarazteko, ez? Baina, lorezainak greban daude eta orduan loreak geroz eta gehiago daude eta orduan geroz da berdeago dago herria eta bitxia da, ze ez da berez oztopo bezala, ez? Jendearentzat. Jendeak ikusten dut begira polita dago. Baina, klaro, polita gorazko. Claro, gero nik ere horri buelta bat eman diot Oiuri eta pentsatzen dut ere bai lore horiek atera baldin badira, adibidez, bakizue Gasteiz dela rotonden ez? Piloa dauz. Claro, hor oso polita dago, baina aldez aurretikan beraiek lan hori egin dutelako bai. Rotonda horiek, arkitekturaren baitan ere bai lore zaintza hori dagoelako. Gero ja, kanpoaldean, pixkat igual parketan eta horrela, hor bai biziago dago, baina berez ere beraien lana somatzen dela hirian, ez? Eta grisa. Baina bai kuriosoa erabat begira. Hemen datu bat topatu dut eta udal langileen aldean 10.000 euro gutxiago jasotzen dituzte enpresako langile hauek, bai? Beraz, hortxe aldarria bai. Eta segiago kontatuko dizuet, maiatzean loreak bai eta poetak ere bai. Hemen bakizue maiatzak poetak izeneko beste ekitaldia dagoela, urtero egiten dena, eta esango dizuet, astu egin zaitzen bagarren zenbakia, baina edizioa, nun neukanik hau, guztu dela, ez bada 17garrena hor nun bait, ez pasatu naiz, 13garren edizioan nazioarteko poesia jaialdi honena, eta, abiatu zen astelenean, eta guztira izango dira 80 jardueratetik gora. Ez bakarrik Gasteizen, baizik eta Araba osoan zehar. Hitzaldiak, poesia errezitaldiak, kontzertuak, Paco Ibáñez, Itxaro Borda, Antxon Valverde, Isabel. Eta astelenean hasi zen jaialdia, Elisa Ruedak gidatzen duena, eta berari entzunda elkarrizketa batean irratian esaten zuen, hau, 13 urte hasi zela, astebeteko kontua zela, gaur egun hilabete osoa da, nazioarteko poesia jaialdia irauten duena, eta astebete zela hasi zenean, eta etxeetan egiten zela. Etzegoela aurrekonturik, poetak eta holan etxeetara gonbidatzen zituzten, eta hantxe egiten zituzten errezitaldiak, eta saioak eta. Hala! Beitu, 13 urte hauetan zelako jauzia eman duen. Horrek ere xarma badauka, baina noski horrelako ekimen bat aurrera eramateko behar duzu finantzaketa, behar duzu dirua, eta pentsatzen dut sortzaileak orain, zorion txogo daudela, ekimenak daukan babesarekin, baina pentsatzen jarrita ere bere xarma badu, etxeetan egiteak, ez da izo irutzen? Bai. Eta ez galtzea pixkat espazio berezi horiek ez, etxetik abiatze horrek bazuen xarma, baina diz, poetak maiatzean egitasmo honetan, niretzat badago, egitasmoaren barruan proiektuetako bat, edo ekimenetako bat dela kristalezko orrialdeak, eta asko gustatzen zait, denda baten erakusleioetan poesia idaztea ez, horre, egun poeta taldeare hariko da, eta uste dute oraindik garaiz izango dela dendaren bat, naiz eta hoia etzi hasiko den, maiatzaren 9an edo, hasiko den ekitaldi honetan, hori pixkate denda bat balin baduzu, eta zure erakusleioan, poesia horrialde bat izan nahi baduzu, parte hartzakezu. Eta hor agartu dakizuke, Pablo Zurutuza, eta poesia idatzi. Adibidez? Hori izango zen. Bai. Bueno. Bere amak egin zuen, bere egunean. Bai, berak idazten du, beraren zatza batzutan nolakoa garen, seme alabak. Irakurtzen digu eta zigu gara oso baziloia gara etxean. Orduan, filtrorik ez dago. Orduan, jo, eta, berak, bai, ja duela 2 urte idazten du lagun baten erakusleioan,
eta ez dakizu zelako poza ematen dion, eta niri bebai, ez? Bere arte hori, bere literatura egiteko modu hori, ere bai erakusleio batean jartzea eta jendeak irakurtzea. Eta bueno, azkenean ere hor, ireki egiten duzu, zure bihotza, zure esentzia eta kontatzen duzuna hortxe dago. Beraz, bueno, bai aipatuzun hori Inigo ere oso polita da. Ze gehiago kontatuko dizuet? Bueno, hemen maiatzak hori dana dakar, baina kontatuko dizuet ere bai, poeta maiatzean 13. edizio honetan, izar bat egon dela, inaugurazioan. Izar bat, egon da. Estrella Morente egon da, nun eta katedral zaharrean, hemen Gasteizko alde zaharrean dagoen katedralean, oso ezaguna dena noski, bertan ireki du berak, esango duzu ezer, kantatzen, ez Estrella Morentek liburu bat idatzi du, bere liburua poemena da, eta bera kantaora den arren, hortxe egon zen errezitaldian, beteta, jendea kanpoan geratu zen, eta bera, entzun dudanagatik, ere bai oso pozik, oso eskertuta, eta bere opera prima hau, poema liburu hau, ekarri du Gasteiza, eta horrekin ireki da nazioarteko poeten jaialdia, Estrella Morenteren hitzekin, poemekin. Zeona. Bai, bastante puntazo, ezta? Esatea hori etxeetan egitetik, gero olako publiko kopuru handia biltzen duen tokietara eramateko eta izen handiekin. Denetariko izenak, baina, kasu honetan, hau oso ezaguna denez, arrakasta handirekin. Jo, ari naiz webgune ikusten, maiatzako poetak maiatzean webgunea, eta Josunen, nik uste dut, Laixter hartuko dugula kaina bat elkarrekin, ze itzordu pila bat daude, oso interesgarriak, eta uste dut, hemen bigarren kafeko lantaldeak joan behar duela Gasteizera gozatzera, Aitzue, eta, ni encantada benetan, eta itzordua ingo genuke, ari nintzen pentsatzen, hauek nazioarteko poeta jaialdia hasi baldin bazen etxeetan, ez dakit oso komplikatua izango litzateken, baina egunen baten zatozte ona, aitzaki horrekin, kultura hartura handi pilo bat dauz, eta hemendikan egiten dugu, etxetikan egiten dugu programa. Begira, maiatzaren 9, arratsaldeko 5:00, egongo da Nuria Herrera poesia idazten. Zuzenean idazten dizut poema bat nire idazmakinarekin. Kalean bertan. Oso goza polita da. Gaia emadazu eta nik poema egiten dut. Jo, eskatu behar diogu, agian joan behar gara, eta esaben behar diogu 1000. saioa egin behar dugu Laixter, eta orduan poema bat idatzeko zen iguke irratsaio baten 1000. saiorako. Horrelako zerbait. Jo, itzordu pila bat daude, Josun. Bai, hilabete osoa da, beraz. Proposamen bat dago hemen, uste dute, bakarra eta errepika ezina dela, eta da, la poesía hecha canción, poesia kantu egina, Paco Ibáñez eta Antxon Valverde elkartuko dituen ekimen hau. Mario Mas gitarrarekin, Jose Angoikoetxe akordearekin, Txema Garces bajo elektrikoan, eta Paco Ibáñez eta Antxon Valverde aspaldiko lagun diren horretan, nor baino nor, poesia eta kantuaren arteko bideo hori ibiliz, eta, uste dut direla ez, bi euskal musikaren ordezkari, ia esan genezake, Paco Ibáñez, gurean ibilitakoa, euskera zaritutakoa, eta batez ere, bere ibilbidean Euskal Herriarekin harreman ondi izandako sortzaia delako, eta Paco Ibáñezek dagoeneko baditu 80 urte. Eta jotzen jarraitzen du, gitarra eskutan. Beraz, baliatu beharreko momentua da, hau ikusteko maiatzaren 17. Beste itzordu bat ikusi dut, pentsatu dudala, hori aipatu nahi zenuela. Zein zen ba? Bermu poetikoa. Epa! Aperitibo poetikoa, haizu. Baina hau maiatzaren 24, larun bata, eguerdiko 12:00. Ordu aproposena, bermu bat hartzeko. Bai. Eta poesia egiteko ostean. Depende da zenbat bermu hartza dituzun, gero... Eginik bermutarekin poesia oso fina egin daiteken. Ez. Gero ez da fina izan behar. Agian ez du fina izan. Hori, zuen poeta. Bai, poesia beste mugatekoa. Nei bermuta asko guza ezait, baino logure harra ematen duen. Horreki, idazteko inspirazioa ez da eginik sortzen duen. Baina, tira. Hortxe izango da itzordua bermutarekin, itzordua Antxon Valverde eta Paco Ibáñezekin. Antxon Valverde 81 ditu, baina Paco Ibáñezek 80, Ostra, gizon honena
gauza eroa da. Paco Ibañez gorosti direna, esan da bezala, beti alde askotatik izan du lotura Euskal Herriarekin eta tira bere musikariak ere, musikari euskaldunak izan dira, azken urte hauetan, Josean Goikoetxearekin eta Txema Garzesekin eta besteekin ibili izan da jotzen. Eta Antxon Balberdekin batera izango du hitzordu hori. Baina esan da bezala, poetak maiatzean jaialdiak hitzordu mordua ematen ditu, eta baliatu dezakegu gustokoen duguna gure plana egiteko. Eta Josune Belez de Mendizabal handik ibiliko da, bueltaka. Bai, eta behitu gainera ja modu, ja lan moduan, ja maiatzean jarri naiz lan moduan, esan dugu apirilean, benga, jai eta jiji jaja, baina orain honetan bueltatu naizela eta pixkat agenda berregituratu dudala, aizialdeko agendare egiten dut askotan. Ze bestelan, eskapatu zaizkit, hitzorduak. Eta gaur adibidez, Gasteizen gauza pilo bat dauz, eta hori izan dut bihotza banatuta zeri heldu, dana ordu berean. Hau ezin da egin, mesedez. Kontra programazio hau. Batez ere, holan, zure kulturzalea garen ontzat, azkenean erabaki behar duzulako. Ipurdi berarekin ezin zara toki askotan egon. Eta gaur kontatuko dizuet, eta gero kontatuko dizuet, zen izan den ere aukera. Baina iakan, Izaskun Arrue kulturgunean, Irati Jimenez dator, bilatu nahi dut, ze hau buruzari naiz, Irati Jimenez, Mikel Aion, bebai, eta Fux anai bat, horren izena, juntzait. Simon Fux. Bai, hori, Gasteiza datozela, eta aurrekoan egon nintzen beste elkarrezketa bat entzuten, Irati Jimenezena, Irati Jimenezek, por cierto, kasualitateak edo ez, baina, nerekin batera ikasi zuen kazetaritza, gela berekoa ginen, eta ustu ditzegingo duela, euskal literaturak, gaizki esaten ari oten ez naizen, dauzkan sekretuak, eta oso modu, claro, berak hainbeste dakit, ez dakit, modu, ipuin moduan kontatu zuen bestegunan irratian, eta niri izugarrizko kuriositatea sortu zitzaidan, baina esan bezala, apuntauta neukan, baina, derrepentean, agertu da ere bai, antzerki sareko programazioan Deiabu konpainia horretakoak etorriko direla Gasteiza itzulera obrarekin, gaur ere bai. Eta hortxe, banatuta. Nik hartu ditut Izaskun Arrue kulturgunerako sarrerak beste egun baterako. Bale. Ez gizu ze altxorra datorren, maiatzaren 22an. Ai, ama, ez dut begiratu. Goiuri mesedez ez ipin holantzek, ni oraindik apilean nago, eguneratu behar dut, hemen reseteatu behar dut. Izaskun, esango duzuzuk edo nik bilatu behar dut? Esango dizuet, Iban Zaldua eta Ibilbedi. Egia da. Kontua da, Ibilbedik iragarri zuela atxeden alditxoa, eta atzo bere sareetan jarri zuela, atxeden aldia egiten ari direla, baino urazpitik horrela batzuetan burua ateratzeko beharra ere izaten dutela, eta burua horrela uretatik aterako dutela, maiatzaren 22an Izaskun Arruen Iban Zalduarekin, eta niri gustatzen zait, segulako pena hartu nuen, esan zutenean, atxeden alditxoa zetorrela, eta esan nuen, noiz ikusiko ditut berriro, eta maiatzaren 22an, goiuri, nik hemen aizialdea esan dizuet, Google kalendarren berdez daukat jarrita, eta aizu, nik Arizona ikusteko sarrerak erosita ditut. Egun berean, ezin da, eta gaur nik nere aukera egin dut, eta Deiabu ikustera noa, bertan dago Ainara Gurrutxaga, nere ikaskidea ere izan dakoa, Irati Jimenezek, Josune Meizabalek, eta Ainara Gurrutxagak elkarrekin ikasi genuen kazetaritza, eta behitu nun gauden gaur egun. Hori kontatzi zuet, hortxe, txiri buelta, Josune Belez de Mendizabal, Ibilbediren orain bat gara kantu honekin, egingo ditugu hurrengo minutuak, informazioaren tartea zabaldu aurretik, eta datorren astelenean izango dugu zurekin berriz ere aritzeko aukera. Bale, begiratuko dute agenda, esango dizuet. Ui, madre, hemen importantearen egiten. Eske bakizue la fama eta gozo. La fama, bai. Josune, zaindu asko! Bai, agur! Ibilbedik agertu du edo kontatu digutzen izango den bere, isilaldi edo geldiune honetako salbuespenetako bat, eta horietako bat, Izaskun Arrue kulturgunean Iban Zalduarekin egingo duena izango da, bai.
inork ez gaitu ezagutzen. Negua da eta zuotzik egiten. Leio ireki bat zalantza guztiak argitzen. Bihar kantatu ezin gaur kantuan duzu, zara naiz gara. Gainetik soilik izarak gaur kantuan duzu, orain bat gara. Bihar kantatu ezin gaur kantuan duzu, zara naiz gara. Gainetik soilik izarak gaur kantuan duzu, orain bat gara. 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 Bihar kantatu ezin gaur kantuan duzu, zara naiz gara. Gainetik soilik izarak gaur kantuan duzu, orain bat gara. Bihar kantatu ezin gaur kantuan duzu, zara naiz gara. Gainetik soilik izarak gaur kantuan duzu, orain bat gara. Eta goizeko 11 puntu-puntuan ditugula, bagoaz estudio zentraletara azken ordukoaren bila oinatza izporu egunon. Egunon bai lagunok, egunon bigarren kafeko entzule guztiak. Nazioartea momentu honetan tentsio punturik nagusiena Pakistan eta India artean dugu, eta ez da gutxiagorako ere, historikoki enfrentaturik egon dira eta tentsioak gora, bain zuzen Pakistango 3 eremutan misila jaurti dituelako Indiak, eta ikusiko da orain zer gertatzen den, Pakistanek erantzun egingo duela esan baitu. India berriz terrorismoten zenbait eremu erasotu dituela esan du. Ibai baten eta ur horniduraren gatazkak ekarri du batez ere bi herrialdeen arteko tentsioaren gorakada. Zehazki Katxemirako 2 hiri eta Baja Walpurreko 3 bat bonbarratu ditu Pakistanek. Islamabadeko gobernuak 26 lagun hil direla dio. Katxemirako turista talde baten kontra pasaden hilabetean talde armatu batek egindako erasoaren ostean erabat gaiztotu da historikoki enfrentaturik egon diren bi herrialdeen arteko harremana. India Katxemirako autonomia suspenditu eta Kashmirreko erresistentzia izaneko talde armatua sortu zen. Halaber bi herrialdeen arteko tentsioa Indiak Indo izeneko ibaiko uren hitzarmena bertan bera alde bakarrez utzi ondoren etorri da. 1960an sinatu zuten bi herrialdek Indo ibaiaren emariaz hitzarmena, eta horren aipatu moduan tentsioak gora egiten du une oro. Bueno, bestalde itzalaldiaz, pasaden astean izandako itzalaldiaz, agerraldiari da egiten Pedro Sánchez, Espainiako gobernuko presidentea, gardentasunez arituko dela eta ikerketak egiteko denbora utzi behar dela esan du. Nola nahi, zentral nuklearrei itzalaldia egoztea manipulazioa dela esan du, eta bere gobernuaren bide horria ez duela moldatuko. Alegia, energia sorkuntzaren bere gobernuaren eredua edo asmoa. Bien bitartean, zarata eta eztabaida interesatuak baztertzeko eskatu die alderdiei. Azken aipamen bat, aste honetan zehar Euskal Herriko txoko ezberdinetan hainbat ekintza egingo dituztelako, emakumeen mendi martxa dela eta herrien burujabetzak eta bizitza duina jarriko dituzte erdigunean. Mugimendu feminista eragile sozio-sindikalekin batera hilabeteak daramatza prestatzen aipatzen ari garen hau. Hala, hilaren 10ean, larun batez, Bardean hasi eta Donostia amaituko den ekintzetan parte hartzeko deia egin dute, eta artean Aramaio, Gernika, Irun eta Hendaia arteko Zubiti pasako dira zenbait ekintza eginaz. Ekintza manifestazio nazional batekin amaituko da Donostiako EASO plazan, arratsaldeko 7:00 amaituko dela. Hauxe beraz lagunok, 11 eta 3 minutu jotzear kontatzeko genuena. Eskerrik asko baunatza izpuru, guardiko 12etan informazio gehiago, hementxe naiz irratian, guk oraintxe Gartxote Unzainen doinuetatik haratago tarteari egingo diogu harrera, Olaia Intziarterekin, soinu frogetan murgiltzen garen bitartean, pianoan mikroek dagoeneko jarrita ditugu, eta hortxe biliko gara, berarekin urrengo minutuetan, zuekin ondoren aritzeko prestatzen.
Ongi etorri entzule doinuetatik haratago saioaren tarte berri honetara. Badakizue astero hemen biltzen garela doinu berri batzuk ezagutu eta gure belarriak goxatzeko. Aste honetako lehen gomendioa Rufus T. Firefly Madrid, ez dira Madrilekoak, Aranjuez herrikoak dira, baina Madril inguruko taldea ekarri nahi izan dizuet. Rufus T. Firefly izen arraroa dute, baina okeraz banago Groucho Marxen pelikula bateko pertsonaia bat omen da. Rufus, ala deituko diete hemendik aurrera, duela 19 urte abiatu zen talde bat da, baina egia da Magnolia diskoarekin, laugarrena okeraz banago, bosgarrena akaso, izan zutela alako estanda moduko bat, beti ere indie eta underground horretan ematen diren estanda txiki horietako bat. Esango nuke rock psikodelikoa egin zutela Magnolia hartan, eta geroztik esperimentazioari izugarri ekin diotela gehien bat, beraien musika, bateria eta erritmoan oinarritzen da, baina gitarra joko eta batez ere sintetizadore eta pianoen mundua sakonki lantzen duela. Esango nuke izugarri gustatzen zaidan talde bat da. Bada ere alako altxor txiki bat, estatu maila normalean musika, ez dakit, independenteak edo indie deitzen zaion horren barruan alako haize fresko bat, asko ere alternatiboagoak dira Rufuseko lagunak, eta benetan gomendatzen dizuedan talde bat da. Magnolia diskoa gomendatuko nizueke, beraien ibilbidea pixkanaka deskubritzeko, eta duela astebete atera duten todas las cosas buenas disko puska, ere bai. Izan ere, aste santuko txangoetan asko entzun dudan disko bat izan da, eta bertako Canción de Paz ekarri nahi izan dizuet, talde honi diodan maitasuna omentzeko eta zuei gomendio berezi bat ekartzeko. Beraz, hauxe da, Aranjuezeko Rufus T. Firefly talde puskaren Canción de Paz doinua. Me he parado en la mitad del camino, me pregunto qué hago aquí y si detrás hay algo más, si ahí detrás hay algo más. Me has pedido pelear y estoy peleando, de momento las cenizas son de los demás. Yo creo en ti, yo estoy sangrando para ti. Cuando pase el tiempo, ¿quién se va a acordar? ¿Quién está conmigo y quién se quedó atrás? ¿Cuál es la mentira y cuál es la verdad? ¿Quién lo hizo bien y quién lo hizo mal? Las arenas del pasado lo sabrán. Me está doliendo, pero no voy a llorar. Demasiadas veces he llorado. Y aunque el viento no deja de golpear, esta noche me has venido a ver cantar. Y en tus ojos hay una canción.
En tus ojos hay una canción de paz. Hortxe entzun dugu Rufus T. Firefly taldearen Canción de Paz abesti puska. Izugarri maite dudan talde bada berriz diot, eta ikusi duzu ere ze hitz ederrak idazten dituen Victor abeslariak, benetan, ez dakit, barrura bidaiatu eta hausnartzeko moduko hitzak beti ere, doinu eta paisaia ederrez inguratuta. Beraz, hortxe nire lehen gomendioa. Aurrera goaz, eta kasu honetan aspaldi deskubritu edo ezagutu nuen kantu bat ekarri nahi izan dizuet, momentu batean burura etorri zaidalako eta aspaldi entzun gabe nabilelako. Artista honen izena Francis and the Lights da, produktore lanak ere egiten dituen estatu batuetako artista puska, eta kasu honetan kolaborazio zalea denez, Chance the Rapper, rapero famatuarekin egindako kantu bat ekarri nahi izan dizuet. May I Have This Dance izena du taldeak ez, taldea Francis da, kantuak, eta ez dakit, badu erritmoa edo oinarrian duen erritmoak edo samplerrak erakartzen hau, baina batez ere Francisek melodiarako duen gaitasunak, eta esango nuke dinamikak lantzeko duen gaitasunak ere bai. Bertsetik hasi eta pixkanaka energia eraikitzeko ze gaitasun duen, eta beti nola estribillo izugarriak ez, baina nahiko bereziak sortzen dituen. Kantu honi kariño berezia diot, aspaldi entzun gabe nuen, berez diot, eta ona ekarri nahi izan dizuet, aste honetako bigarren gomendio gisa. Beraz, hauxe da, Francis and the Lights, Chance the Rapper, raperoarekin batera, kantuan May I Have This Dance abestian. In the ground we bury the seeds of a pear tree, all the things we carry. Now we're down to our bare feet. May I have this dance? Can I say something crazy? I love you. Give me both your hands. Let me stand beside you. You're bound to inherit the sins of our parents and all the people we passed through. Now we're down to the last two. May I have this dance? Can I say something crazy? I love you. Give me both your hands. Let me stand beside you. You've got your mother's eyes. You've got your grandmother's ring. You've got your daddy's discernment. Girl, you did your thing. Oh, give me one more. 1, 2, 1, 2, always on beat. You must have been born with 2 right feet. I know you've been looking for something concrete. You must have been born with 2 right feet. Said 1, 2, 1, 2, always on beat. I know you've been looking for something concrete. You must have been born with 2 right feet. You must have been born with 2 right feet. Said, I love you more than your mother, more than you love yourself. May I have this dance? Can I say something crazy? I love you. Give me one more chance, give me one more chance, give me one more. Let me stand beside you.
I love you. Give me one more chance, give me one more chance, give me one more. Let me stay and excite you. Hortzen dugu Francis and the Lights eta Chance the Rapperren arteko elkarnalak sortutako May I Have This Dance kantu puska. Aste honetako 3. gomendio gisa, lehenago ere ekarri dudan artista bat ekarri nahi izan dizuet. Bere izena Maro da, badakizue. Portugaleko ahotsik ederrena ez bada gertu izango da, emakume gazte bada, eta oso ahots berezia du. Ez dakit zer duen Maroren ahotsak, baina badu zerbait magikoa dena, eta gainera konposatzeko duen gaitasunare izugarria irutzen zait, bere Hortela izeneko diskoaz maiteminduta nago, baina zorionez, geroztik ere, kantu sorta ederrak kaleratzen jarraitzen du. Uste du disko berri bat ere gertu sumatzen dudala, baina bitartean kolaborazio zalea da, elkarlan zalea da Maro, eta gaurkoan bertsio bat ekarri nahi izan dizuet. Duela gutxi sarean eskegi zuen Harry Stylesen Acid Wash kantuaren bertsio bat. Acid Wash da, bai, Acid Wash lehen ala zen edo lehen zen bezalakoa. Eta kasu honetan Charlotte Cardin eta November Ultra izeneko beste 2 emakume artista puskekin kantuan jarri da. Benetan emaitza berezia lortu dute, beti ere ez dakit, harmoniarako duen joera eta maitasun hori lehen lerroan jarriz, eta emaitza zinez berezia da. Kantu ezaguna da, Harry Stylesen Acid Wash, baina emakume hirukote honek oso bere egin du kantua, eta oso ederra den 3 minutuko hegaldi bat ekarri digute. Beraz, zuei ere nik erakutsi nahi nizuen, eta hori izango da, aste honetako 3. gomendioa. Marok, Charlotte Cardin eta November Ultrarekin batera egindako Harry Stylesen Acid Wash bertsioa. Holding me back, gravity's holding me back. I want you to hold out the palm of your hand. Why don't we leave it at that? Nothing to say when everything gets in the way. Seems you cannot be replaced, and I'm the one who will stay. Oh, in this world, it's just us. You know it's not the same as it was. In this world, it's just us. You know it's not the same as it was. As it was. As it was. You know it's not the same as it was. As it was. As it was. You know it's not the same. Answer the phone. Hey, you're no good alone. Why are you sitting on the floor? What kind of pills are you on? Ringing the bell, but nobody's coming to help. Your daddy lives by himself. He just wants to know that you're well. Oh, in this world, it's just us. You know it's not the same as it was. In this world, it's just us. You know it's not the same as it was. In this world, it's just us. You know it's not the same as it was. In this world, it's just us. You know it's not the same as it was.
as it was, as it was. You know it's not the same as it was, as it was, as it was. You know it's not the same. Hortxe entzun dugu Maro, Charlotte Cardin eta November Ultrak elkarlanean kantaturiko As It Was Harry Stylesen bertsioa. Aste hori amaiera emateko azken kantu gisa Bon Iverren There Is a Rhythm ekarri nahi izan dizuet. Beste behin Bon Iver, bai, baina izan ere bere azken diskoa izugarri entzuten ari naiz eta kantu honek badu zerbait berezia. Historioa azkar kontatuko dizuet, baina dirudienez lehen diskotik ona 5. du. Hau Bon Iverrek edo Justin Vernonek izan du halako garapen bat, eta disko honen harira egindako elkarrizketetan asko aipatu du lehen diskan, hain tristea zen diska horretan, jendeak ezote zuen bere irudi bat eraiki, eta geroztik ezote zebilen tristurari pixkat indarrez kantuan, ezta? Garapen izugarria jasan du bere diskografian zehar Bon Iverrek, baina nabari da disko honetan halako motxila moduko bat kendu nahi izan duela gainetik, eta ez dakit lehenago ez bezala, eta inoiz baino gehiago eguzkiari eta sentsazio positiboi kantatu nahi izan dela. Horren adierazle da kantu hau, eta horregatik ekarri nahi izan dizuet gaurkoan berezia delako, beti bezala maisuki egiten duelako musika Justin Vernonek, baina kantu honek baduelako zerbait berezia. Beraz, Bon Iverren There Is a Rhythm kantua izango da aste honetako azken gomendioa, eta zuri entzule eskerrik asko horregotegatik, eta hurrengo astean entzungo dugu elkar. Bitartean, ondo segi, aio! Can I really still complain to be back here once again? There are miles and miles of tape. You can watch it, it's been saved. There's a rhythm to reclaim. Get tall and walk away. There's a rhythm, there's a rhythm. There's a rhythm, there's a rhythm. I've had one home that I've known. Maybe it's the time to go. I could leave behind the snow for a land of palm and gold. But there are miles and miles to go. And I've been down this road before. There's another chance to show. No need to crawl no more.
went to see you there in Spain. That was a month ago and change. And now I think you need some space. I will pause and stand with space. 'Cause you really are a babe. And how you treat me good your way. Goizeko 11:24 minutu, Gartxo Tunzain Letonaren doinuetatik aratago honekin egin dugu azken minutuak, eta minutu horietan iritsi da gure laien ziarte, probatu dugu, gure berzarra, dena martxan da, eta entzuleok, arekin gure entrevista akustikoan murgiltzeko, prest ere bagara. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Goizeko 11:24 minutu esan bezala, bagoaz, aurrera. Negarrez ari dira aurrak. Negarrez ari dira helduak. Eta aurrak irriz. Eta ez luke hala izan behar. Ez da hau, gertatu behar zena. Eta zer naiz ni ba naiz negarrez ari dena. Noiztik naiz heldua, edo noiz arte aurra. Eta zergatik ezin ditut biak aukeratu. Galderak. Agian ere bazen, hau bazen heldutzea. Zerbait izan nahi eta ez izatea. Edo ez nahi izatea, eta izan. Joditzen ikastea. I will never be like her, like who. Eta hala ere aurrera. Baina agian zilegi da guztia. Zilegi da sentitzen dudana. Agian ez delako normala. Agian dena alderantziz dagoelako. Eta nik jarraitzen dut, jakin gabe. Berekoia naiz, bizitzeko aukera eduki eta gogorik ez izateagatik. Gaur berriro dabila hotxa, eta berriro arekin mila galdera. Nola ez da izanen naturala, dena erren nahi izatea. Mundua bada gaizki dagoena. Nola neurtuko ditut nik, haserre hauek. Zergatik egin behar dut hori. Mila galdera eta beti erantzun berbera. Ez daitezela ohartu, baina inbeste zalantzaren artean, tarteka, erantzunak izatea ere komeni da. Zuk bizi izan duzuna. Baina ematen du, ez dagoela erantzun argi bat. Edo ez behintzat bakar bat. Eta ematen du, agian barruan bilatu beharko ditu dela. Lehenago bilatu baditut ere, sartuko naiz berriro. Ematen du ekaitza sentitzen dudala. Ez dagoela deus ere. Eta hala ere, ez naizela kabitzen. Baina bilatzen jarraituko dut, kabitu arte. Tokia eginez. Munduak su hartzen duen bitartean. Ibilia diarki, zerbaiten bila dabil, urria daukanak ere, gehiago nahi izaten dik, gehiago nahi izaten dik. Egun hon, baia, zer moduz? Pues ala, hasi bar naiz ja negarrez. Ongi, jode olei pizko bat unkitua, baino ongi, gogoz onat etortzeko eta hola, partekatzeko ratuixka bat. Neiko negar egintzalea gara saio honetan, beraz libre sentitu. Arazo izan daiteke zu hasten bazara, akaso gure hasiko garela, eta bueno, badaukagu Olaiaren disko oso bat, gure negarte arte horietan irrati uinak betetzeko ere, beraz. Esaten dugu, nola zan irek esaten zuena, intentsitatearen apologia egiten dugula. Hori da, bai. Hori egingo dugu. Ongi da hori. Urte batzuk badaramazkizu musikan, talde desberdinekin lanean hasieran, bakarka ondoren, 2020 urtean entzun genuen zure lehen kanta, astelenetan. 2022an lehen diskoa, kantu bat tartean, eta azkenik, urtengo urtarrilaren 13an argitaratu berri duzu Zerrautxa, zure bigarren lan luzea. Gauza asko pasa dira, nola gogoratzen duzu hasiera? Bezu sobera oroitzen, egia da, berez, hasiera bezala ez nuela sentitu adibidez ateratzea lehenengo kantu hori edo ongi eginiko lehenengo kantu hori, lehenago bai igotzen dituen kanta youtubera kutreke nera itaren kanaletik, baino hasiera nire ustez sentitu nuela pixka bat
lehenengo diskaren kaleratze horretan, eta ez dut ongiki oroitzen, bai oroitzen dut, pasatu zirela gauza pila bat golpean nik espero ez nituenak. Ze egiten duzu zerbait ola inozentziaz, baino nahiko libre sentitzen, ez du inork deus espero zutez, da batean, tokatzen da bueltan olatu bat, eta horitzen dut nik ez nuela espero horre pasatu zen guzi hori. Eta goratzen duzu kaleratu aurreko egunean, zein zen zure helburua? Nik oroitzen dut, adibidez B-klaseko aterazen momentuan, nigitzera leireletukin zerbait hartzen ostatu nahiko beldurgarriren batean, tipiko badaudela hola torreznoak eta hola. Eta barritas energetikaz, eta oroitzen dut hola, izan zela bapaten, ostia, pues gaur ateratzen da, pues jarri berut Instagramen zerbait, ez dakitze, nahiko... Eta diska bera kaleratu zen egunean, bai oroitzen dut nik uste nuela ateratzen zela urrengo egunean. Eta orduan goizen jaikin itzen eta derrepente, hauen sos. Pues zen, etzen gaurko gaueko 12etan, zen atzoko gaueko 12etan, mierda, zakitze, titulo zagon gaizki, oroitzen naiz, Josu Barrazkiek nire manaierrak igozela gaizki, eta jarri zen, pues, lehenengo lepotikan burua edo lako zerbait jarri beharren lehengo, zirko. Eta bai dena, hola, bastante trakets. Pues bueno. Gauza, zergatik Spotifyra igotzen ditugun, Euskal Herrian adibidez, ez? Diskoen 5 eta 10 bitartean gaizki igotzen dira. Asko gertatzen da. Pasatzen da pila bat egia da. Eta badakizu pasatzen dena honitz, igotzea kantak estereon beharrean monon. Horienekin. Hori pasatzen da pila bat bideoklipekin. De hecho, guri kasi pasazitza egun, baina jarri non segiduan okultunet egon genuen berriz ongi. Baina pasatzen omen da pila bat, gai hendiek ez dio puto kaso ikitea. Hori da bestea. Bai. Eta zeu ere mobilan etuten ari bazara, kasetzarela konturatzen hormonoan dagoenik. Claro, baina soinu ingeniaria... Ari da piletatik tiraka. Bueno, berrua Spotifyen orduan. Bueno, errua pixkate nona. Errua sozializatuko dugu, zen normalean beti egoten da kate bat hor desastre txiki horietan. Pena eman ditrazkinek. Bai, ez diezazula peneik eman. Egia da, baita ere. Besarka bat emendik, maite dugu pia bat. Hori da, aizu, ze paradoxa ez, lehenengo diskatera bezpera horretan, torrez inguratuta hori oso detaile interesgarri izan da, baina inongo, ez da antxitaterik gabe, kontzientzia berezirik gabe diskoa badatore eta prestatuta egon behar dut, eta oso bare. Bai. Era bat. Eta bigarrena ere bai, ez nuen esperola ere ez gauza hundirik, nire izan diskoa kaleratu zen momentuan, kanzelatu behar naute baino, nintzen rollo, kusten Gran Hermano, sofan, eta bizko dizerdit, eta horrengo empezatuen, bihar kudeatuko dut hau, baino gaur, jarriko dute mobila, kenduko dut wifi-eta hori dena, eta jazta. Zeren bertzenaz, gaude pendiente erabat rato guztian, eta klik bakotxe, iretzen dut pantalla, eta etzara ateratzen gero hortik, behar da hartu distantzia, eta nik banon arrez presente ez da importantea esaldea. Eta akaso eska oraindik igual segitzen nuen pixke bat atzeraka edo respeto punto horrekin, musikarekiko edo mundu horrekiko, así que igual horregatik ere bai hartu nuen hain lasai, gaina zen urte betetze eguna, eta horitzen ez, eguna pasatu ginula, hori ospatzen, ezakitze, gelitu familiakin, lagunekin, ezakitze orduan, egon itzen lasai, eta gero akitu nuen eguna, sozializatzeaz nekatua, eta erran nuen, nire burmuina itzaltzeko zerbait jarriko dut, eta zen Gran Hermano. Eguna ala bizitzerea kaso bada defensa mekanismo bat edo ez? Nola bait, honek irentztea ere. Bai. Tentuz, pixke bat, tentuz jokatu nahi nuen, bai. Ez nintzen egonen pendiente ager gaueko 12etan norkaitu duen diskoa. Eske hori etzaiti dutzen sanoa ere ez. Zakit. Horritu zaitzaket indarrik gabe. Zenbat zordut honen gatik. Aia esan, dituen 3 galdera eta 3 erantzun ditu. Orduan... Solasten dut haunitz, Ez, oinori ona da. Hortara etorri gara. Bai.
Orduan, ja galdetzen ze galdetzea, a ber, ze lehenengo kantu nahi dezu, jo? Pues joko dut lehenengo kantu oso Tilintalan. Ados. Bai. Zerren inguruan hitz egiten du? Tilintalan da pixka bat Euronozeri begira idatzitako kantu bat. Nik beti, aurreko diskoakin ere bai aipatzen hori elkarrizketetan eta hola, nik uste dute onuragarria dela edukitzea kontakto zuzena zure ni txiki horrekin edo, zertaz berari esker eta beregatik eta berak bizi eta batez ere jasan dituen gauzengatik nik uste dut gero garen bezalakoak. Orduan gustatzen zait haunitz beti, horreri ez referentzia baizik eta nolabait ez referentzia egitea ere ez. Zeren egiazki referentziak dire, igual norbaitek ulertuko baditu, baino ez dire inork ulertzeko da, niretzat pixketek kantuetan igual aldare txikiak batzeko bezala horreri. Eta hasierako Tilintalan hori nik kantatzen nuen haunitz kolumpioan ibiltzen itzenean. Eta orduan hortik eraiki nuen, pixka bat baliman itzen bezala, ni kolumpio batean ibiltzen eta herria begira hortik eta ja ze ikusten den. Eta horregatik badira inbertze referentzia, baina pentsatzen nuen baita ere, eskilo txoietan, zeren Tilintalan izan daiteke ibili hori, baina baita ere izan daiteke eskilo txoiek eta horregatik erraten du eskilak jo egin dituzte 12 eta 10 Oronozen. Hau da, Oronozko Elizako erlojua dagolako kalatua beti 12 eta 10etan. Eta... Bueno, beti ez. Ja. 12 eta 35ean baita ere. Ez, 11 eta 35ean. Baina nero osabak jotzen ditu Elizako eskilak eta kambiatu zen berriz. Arrakasta. Eta hori, ezakitzerra marruen, baina orokorrean da pixke bat ere bai alako... ezakit, hausnarketa moduko bat edo erranez bezala batean ikusten dut badagoela herrian hileta bat eta pensatzen dut, jende gutxi eta pensatzen dut, jode, ze bajona ere bai zure hiletara jende gutxi joate hori, zekize orduan bada olako hausnarketa existentzial bat ere bai eta ni naiz super sinetxia, nago super sinetxia fantasmak eta hori, fantasmak erran edut hilakoak, gero batzuk elitzen dira hemen, ezakitze, horregatik erraten dut gero, ni hiltzen naizen egunean, joan bar naiz, eta egon bar naiz begira, nor dagon, zure hiletan, eta espali mazate, hain negar, ez arro, baina bada olako zerbait, hausnarketa bat. Bai. Aizu, hausia azalpena eta honakoa kantua. Bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan, hola jain zidarte du, nahi duzunean. Tilintalan, las campanas de San Juan hacen tin, hacen tan, piden pan, no les dan, piden queso y les dan un beso. Suenan las campanas de un lugar, me llama y empezó a silbar. Hace mucho que no siento nada, hasta que vuelvo a caminar. Pajaricos, como les digo, que me dejen de escuchar. Que os escuchen a vosotros para que el mundo se pueda salvar. Bicicleta no yoka, zeruan ez da lainurik ageri sukan lehada utzik. Euliak
bakean iduzkitenean zoin den ederritzala kantatzen dut ezkandantza balitz bezala zure herria heldu buru erortzen utzi bihar medikuan hartuko dut orduan ez joanen baino egidazu lekua kantatzen hasi zara bertso bat edo bi nahi nuke betirako mendi hartan bizi sekulako ta betiko heldu zaut gaialin tilin talan talantilin gorgoña zarra erdoilurik talantilin talantilin kandela bat takiturik tilin talan talantilin labe berori utzi talantilin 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 eizazakurrak etziturik ezkilak jo egin dituzte amabiak eta marurun zen hil eta horretara jende gutxi joan zen tilintalan tilantilin lau egun omen dira ta bilainoturik lainotuan nahiagoak izu aspaldi ez ohikoa da nere dirdira egizu lola zai baino niltzen azen egunean egonen naiz begira egonen naiz begira Ederra entzun berri duguna, badator Olaia Intziarte gure entrevista setera bueltan, eta jarraituko dugu arekin hizketan, mikrofonoak itxi eta mikrofonak iriki bezain pronto. Wow. Ze polita. Bai, super polita. Oso polita izan da. Bai, ezkenan egarra egingo dugu egia zen. Ni apuntito nagoia, Asko zobeto, negarra egitea, gero pentsatzen, engainatuak izan gara. Negarra egin barra badin. Egingo dugu. Bueno, Laia, etorri zerrautxa diskoa aurkeztera. Zergatik jarri zenion izen hori? Niretzat, urrengo lanak edo lanik egongo bazen, behartzen izan zerbait dagona hemen eta orain, eta dagona bizirik, eta hankak lurrian eginiko zerbait. Niko edukinen olako krisi existentzial luze bat egia zer den eta egiazko zer den eta ez denaren artean, eta erraten dena berrezkegu, hain gara iragankorrak, hemen joaten hitzen mendira eta pensatzen eske hemen egiazki lurrontan pena mereziduenak edo dire, nizerrak animaliak eta natura, eta behiretzen dituen arbolak eta erraten honen, ostia, arbol honek batuela egunta piko urte honek bai ikusitu egiten gauzak, eta honek bai badakizkila gauzak egiten, eta pentsatzen honen, bale, inbar baldin baditut kantak behar dute izan arbol hauei begira iniko kantu batzuk edo, eta beraz hortik aterako dut nik egurra, eta kenduko dizkiot, lijatuko dut, kenduko dizkiot zerrautsak, eta kenduko dizkiot kaka hoiek edo, eta kaka hoiek eta zikin hori izanen da baita ere diskoan toki bat izanen duen zeren ezin da egin egurrezko figurarik hori dena ateragabe baita ere, eta hortan pentsatzen jarri nion izena.
Ja, diskoko lehen kanta bezala, aurkezpen moduan, irekitzen duzu diskoa zerrautxa izeneko bestiarekin, 3 minutu eta 31 segundoko bakarrizketa bat, pentsamenduak, beldurrak, aitorpenak, eta ausardi asko aurkitzen dira, bertan. Ez dakit beste zenbat kasutan hitz egin da ainargi aurkezpen bat, ez zingo dizut honen inguruan, behintzat gure diskoen artean, ez, gure kulturako diskoen artean, oso ausarta, iruditzen zait, nola jaio zen ideia hori? Etzen jaio ideia bat, hau etzen gainera bukaeran erraten dut oharra, utzi barra dut pentsatzetik, egiten duten guztian ozain norbaitek aituko duela, eta hori da, nik hau dena idatziren golpean kuaderno batean, eta balio izan ziren niri ustutzeko edo, baina ematen zian rabia handia beti zerbait eskuzidazten dudan momentuan, mobileko nota horietan ez, baina eskuzidaz eman dut zerbait, pentsatzen dut, joder, gero honekin ninen dut zerbait, eta ematen dit rabia punto bat, ez beti sentitzen dut begi pare bat horre nire begira. Eta bueno, gero badire gauza batzuk kenduak edo gauza batzuk aldatuak, zeren ez du nahi inor gehiegi izutzerik ere, baina erabakiren nolea egin nola zertaz, batean ikusi neon zentzua eta batean erranen, bueno, igual zentzua du mai gainean jartzeak hau dena, perspektiba konkretu bat emateko gainerako kantu guziak aditzeko. Eta beldurra ematen ziara handia, baina, bueno, olain nuen, eta nik uste dute erabaki hona izan zela. Esan duzu, gauza batzuk ezabatu, aldatu, moldatu zenituela inorez izutzeko gehiegi edo. Ezabatu duzu zerbait inorez molestatzeko gehiegi? Bai, hombre, beti. Edo makillatu behar baino gehiago eta hola baitere. Bai, hori bai. Aipatu duzu, Olaia, idazten den hori, eskuz idazten duzun horrek, badituela hor bi begi, mobileko notasek, audio grabagailu horrek, ez da, inbeste gauza asko geratzen dira grabagailu horretan geldik, eta bi galdera dira, eta gauza ezabatzen dituzu hortik? Ez dut uste ezabatzen ditu denik, Bueno, horbaitek entzen bali bana unos bai telefonoa, adios, baina ez, baina bai egia da, beti nago ideak grabatzen eta hola, eta gero atzen zentzaizkit hor, hor badirenik ez dakitzen bat pista, eta ez dakitzen bat gauzaia ez duena. Hori hasi niz izendatzen eta jartzen, idea piano txulo, eta jartzen du, este titulo ya existe, mierda. Piano txulo bi, ez dakitzen, hola. Ez dakitz, denetik egonen da hor, bai. Ikerketarako espazio oso onak dira grabagailuak, gogoan dute inoiz egin dela horrelako azterketarik, ez? Grabagailu zaharragoekin eta sortzaile zaharragoekin aproximazioiek, ez? Kantu hemendik. Asko dago norberatik horrelako grabagailu batean. Karo, eske egiazkoena hor dago, porque ez dago filtratu, hori da dena tripa. Nero iruditzen zait ariketa interesantea, arras. Zeren gero filtrazio eta amoldatze horietan ere bai, ze puntutaraino egiten dugu guri iruditzen zaigulako hobeki geldituko dela horrela, edo ze puntutaraino baita ere, nun baita ere kabitzeko, edo gustagarriago izateko, edo ez, eta iruditzen zait golpean datozen, pintore hauek eta egiten duten bezala hartu eta atratzen dena bota eta ariketa horiek iruditzen zaizkit superinteresgarriak ziren iruditzen zait dela momentu konkreto bateko kuadro konkretu batez, eta seguraski hortik 10 minutura izan entzen diferentea, nola dire, ezakin noren... Bueno, ez dut aipatuko izena aleatorioki, zertaz, seguro zela misoginoa, baino bazagon pintore bat egiten zuena, hori, erretratu berdina, portu berdimatena, baina eguneko ordu diferentetan, ez? Eta egiten zait, olako antzeko zerbait, zeren ez dute deus ikusteko hori batak bertziakin. Gertatu zaizu batzutan, sorkuntza prozesu horretan, berriro noa grabagailu hortara, uste dut ematen dituela espazio oso interesgarriak, zerbait grabatu eta horren erreprodukzioan ikaragarrizko borrokak izan abestia edo grabatu duzuna hor dago, baina batzutan nun egiten duen inflexioa ahotsak edo arnasa non hartzen den, edo de repente sortu da zerbait hor magikoa, eta ez duzu ulertzen oso ondo zergatik, eta hori razionalizatzea beste grabazio ofizialago hortara eramateko kosta egiten dela. Bai, hori pasatzen zait gehiago ja estudioan, taldekideekin eta hola elkartzen naizenean,
jartzen gara normalen zirkuloan, pues, nik bidali ditudan maketa horiek edo elkarrekin jotzera, eta bakotxak ze soinu bilatu, eta ze arreglauta bertze, eta horregia da, normalean izaten dela zaila, nire irudi buruan duten kantaren irudi hori edo transmititzea pixko bat, zertaz batzutan, eske erraten den bezala no da nunduro, hauin bar duzu segur, eta ez aldo be, puentes, eta batzutan pentsatzen dut, eske ez duzu ulertzen oraindik. Eta naiz ultra buru gogorra horretan, eta aguantatzen haute bastante zeren izan naiteke bastante marimandona estudioan eta hola, en plan, pues bilatu dut hau ezakize, eta pues ez eske hori ez da sartuko, baino eske naiz bakarrik horretan. Así que, hemendik, besarka bat denei aguantatzen atik Horrekin lotuta, baina oso asko nabaritzen da zatez, no? Badaka diskoak zerbait oso berezia egiten duna. Single formatu tipikotik urruntzen dituna kantu asko, naiz eta izan zitezken kantu horiek. Letretan, abestien estrukturetan, erritmo aldaketetan, ekoizpenean, bapateko akorde menorretan, maiorretan, ez dira popean normalean egiten ditugun gauzak, ez? Ja. Eta horrek badu zerbait oso berezia eta oso pertsonala egiten da diskonen entzunaldia, justo galdetu nahi nizun horren inguruan, ez? Ekoizpenean, ekoizterako badakit zu eta Josu Erbiti izan zaretela ekoizpenean, egon bazen, ez? Itzegin zen horren inguruan, ez? Etzen aktiboki itzegin, eskenik normalen kantak, horrela ateratzen zaizkit, ezakit zertaz, ez dut deus burutan konkreturik edukitzen, bertzerik gabe, egiten dut niretako ongien iduritzen zaidana, eta beti gaina Josuk erraten dit, baduzu manera berezia estrukturatzeko kantak, zeren ez dute ezanka ez buru batzutan, eta alere funtzionatzen dute, edo ez, eta baino, eta hori ez da zerbait aktiboki bilatu, baino egia da gustatzen zaitela aldi berean. Bertzenaz, entzule bezala ez, baino ni egile bezala, aspertzen naizelako haunitzen ere kantuetaz, gero zuzenean jotzeko eta hola, eske... Eta gero aldi berean pentsatzen dut, ze gustoa kantu batean badakizunean ze datorren. Irutzen zait? Maravilloso. Baino, ezakin nire kantuekin izanena izala... Bueno, jostariago baitere, eske gustatzen zaite niretako da joku bat, eta igual horregatik. Bueno, bilaketa konstante hori edo. Eta lehen aipatzen genituen grabaketak, eta grabaketan dagoen egi hori, uste, ezin dara, utzi, parte hau, aipatu gabe, diskontako azken kanta, ematen du impro, deitzen dena, 5 minutuko improvisazio bat dela, grabaketa bat ezakit telefonokoa, edo... Bai, mobilekoa da. Gogoratzen duzu egun hori? Bai, gogoratzen dut. Nibi zitu izan itzen pare bat, 3-4 hilabete, ez dakit arbizun, pisu batean, eta horitzen naiz, pianoa jarrita nuen gelan, lehiotik nik ikusten nuen zakur bat, xuria, zaharra eta beti zagon horkalean. Eta, que por cierto, ez zuten inongo kasurik egiten. Mendik aitzen baldin badute jabe, pues bueno, ez dakit, igual ez abizia, baina horren jo urrunago lai arran dezaket. Eta, bueno, areri begira ni horitzen itzen gure zakurra izan zen lagunetaz, eta da erabat dolutik ineko lako goitika botatze bat edo, 5 minutu ditu, baina berez bazituen 8 eta piko, lo pasa dena zela negarra eta mukiak, eta dago moztua. Josurekin izan zen gogorra gainera hori jartzea pantailaren aurrean moztera, eta erabakitzera ze arnaz sartu eta zeinez eta hola, izan zen gogorra, porque zen como, ostia, ze gogorra, gotea hau haitzen. Baina erabaki nuen ere bai, sartzea, zer, azteko iruditzen zitzaiten bapatean, aurkitu nola, zera, notaseko mobileko zera horretan begira, gauza bat, egizkoa zena, eta beraz bazuna toki bat, gainera, izan zena niretako hasiera punto bat diskoa idazteko baita ere, zeren dolu horrek emantzion hasiera, gero depresio handi bat izinetan, bueno, pues, bukatu nuen habitatzen leku desberdinak eta trauma desberdinak, eta baina behar izan nuen hasiera puntu hori eta bazenetako eskerrak emateko manera bat baitere, eta beraz horrekin izteak ere bai zentzua zuen eretako, eta gero aparte pentsatzen nuen, hosti, eske ez dago gaizki kantu hau. Da impro bat, baina eske letra dago super ongi, tio, sartuko dut.
Eta pendiente dut oraindik zuzeneko bertsioa edo grabatzea, baino bai, netako bazuen zentzua, eta bazuen zentzua hola iteak. Zertaz hori baino egizkoago etzen izanen, estudioan grabatuta. Aizue, azken minutetan murgiltzen ari gara, eta uste dut, bigarren kantu hori eskatu aurretik, murgildu behar dugula letra hauetan, hitz hauetan, eta sarraskian. Sarraskia. Bueno, adibidez, ibili adi argin, esaten duzu, erranen nuke sentitzen dudala baino ez, never be like her and I will never be like her and I don't want it and if you want it let me go, ez? Ez naiz bera bezala izango eta ez dut izan nahi eta zukala nahi balin baduzu joan egingo naiz. Iruditu zait erreferentzia bat baino gehiago daudela erruari, baino bereziki errua erantzeari eta errua botatzeari eta errua galtzeari lehenen aurreko diskoan ere aipatzen zenuen leporaino egotea ezin zaiola inorri leporatu, eta hori ere lotzen dutez, behintzat errua ez botatzearekin, eman abisuan beti edukiko dut mina bihotzen zuregatik, baina zure kulpaz, erruaren kontzeptua agertzen dela, baina hori erruak kanporatzearena, jakin nahi nuke zehar eman duen, hola jain ziartek erruarekin? Pues, nahi eta behar baino estuagoa, baino saiatzen nahi ez bai hori lantzen eta kaso badire olako reafirmazio ariketa batzuk eskenenetako errua da kontzeptu bat pues bueno, nahiko arriskutsua eta kaso interesanteago iruditzen zait arduraz solastea eta bueno, iruditzen zait denak ere bai garela kontestu baten ondorio, bakotxa bere kontestuekin, eta pixket, pues bueno, manera bateko edo bertze izateak edo hau edo bertze egiteak, iruditzen zait ez duela bakarrik gurekin zer ikusirik, baizik eta kontestu familiar, historiko, soziokultural, politiko oso baten ondorio dela. Eta beraz, bueno, pues horretan kontzientzia hartze horrek ere bai akaso eraman hau gogo eta diferente egiteaz. Beste bat, zer dira elkarguneak daudenean utxik? Ikusi dugu orain, bueno, ikusi zaitu agian beste artistekin, ez egit lehen leireletu aipatu duzu, baina Olat Salvador edo Izarorekin topatu dituzula elkargune batzuk behintzat. Orain elkarguneak utxik daude edo betetzen doaz? Betetzen doaz, baina dago guai ere bai utxik egotea. Nik uste dute aukeratutako bakardade hori guaia dela. Aldrebes, ez denean aukeratua, ez da inguai, baina bueno, bai, ez dakit zer diren elkargunak daude denean utxik, baina baldin badakizu berriz ere beteko direla, pues ematen du lasaitasun puntu hori. Eta azkeneko eta agian ez du erantzunik izango, baino egia esan letra guztiak, esaldi guztiak aztertu benitzak ez, wow. Baina, bueno, zer zordut honengatik pagatzen nabil, zure aldarea okupatzeagatik pagatzen nabil, eta zure zale bezala, zure zaleak gara hemen, zer egin dezakegu guk, zuk ez sentitzeko aldare batean jarri zaitugula, baina, klaro, ze guk miresten zaitugu, egiten duzuna, gustatzen zaigu, nola izan daiteke entzulea, zure jarraitzailea presio hori jarri gabe? Nik uste dut entzuleak behar duela eta behar dugula ulertu distantzia hori egon behar duela artistarekiko. Osea, zuk aditu baldin badituzu nire kantu guziak eta nire entrevista guziak ikusi, ez nauzu ezagutzen berdin, eta eskez gara lagunak, osea, nik ezakin nortzaren. Hori nahiko fuertea da. Eta iruditzen zaite honitzetan distantzia horiek difuminatzen direla errexegi eta nik uste dute behar dugula pixka bat tentuz edo delikadeza handiagoakin hurbildu miresten dugun persona horrengana. Eta ni ere super mireslea naiz, bertze jendeana, baina beti sentitzen dut zera errespetu puntu hori, zen pentsatzen dut, eske berak kantu sorta hau edo dena delako hau egin du bere burbuja batetik eta pentsatzen dut edo pentsatu nahi dut eroso sentitu den espazio batzuetatik, baina eske niri ez dit inor konfirmatzen bera orain nerekin eroso dagoenik edo ez, edo eske
hori ezin dut gehiago, ezin naiz inbasibo egia izan, nik uste. Galdera gehiago egingo nituzke, baina ez daukagu denborarik. Azken kantu eskatu berri Olaien Ziarteri, eta eskerrak eman pianora doan bitartean gaur gurera etorri izanatik. Mi esker, Olaia. Zuei. Olaien Ziarte pianoan prest dugu, eta horren bestez esango diogu, nahi duenean ekiteko azken kantuani. Dudan bakarra
Olaien ziarte bigarren kafean eta barka dizagutela informazio zerbitzuetako kidek, amabiak urruntxamar utzi baditu gaurkoan. Plazer bat, olaia, mila esker, eta entzuleok bihar goizeko 10:05 gu bueltan izango gara. Orain esan da bezala, informazioaren txanda hementxe naiz irratian. Keep calm and bigarren kafea.